Iragan abenduaren 27an, milaka euskaltzale batu ginen Miribilan, euskarak premiazko duen pizkunde berriaren lehen txinparta eragiteko asmoz. Lehen txinparta da! Antolatu gaitezen! Hiru zutabek argituko dituzte oraingo honetan Iruñeko kaleak. Ofizialtasun osoa eskatzeko. Hizkuntza politiketan jauzi bat behar dugula aldarrikatzeko eta euskaltzaletasuna plazaren erdigunean jartzeko. Euskarak aurrera eginen badu, herritarron ekarpen eta ekinari esker izanen baita. Euskaltzaleen ekimen antolatuari esker. 3. Gure hizkuntza iruten jarraitzeko. Euskaraz bizitzeko beharrezkoak diren baldintzak sortzeko. Ekainaren 13an Iruñan. Pizkunde berriaren sua isiotzeko. Aldarrikapena eta ospakizuna. Eman arnasa euskarari. Eman argia pizkundeari. Batu euskaltzaleon martxara.